Lekeitioko liburutegian aldaketa egiteko ideia hori sortu zen herritarrengatik, batez be, historikoki herritar batzuk eskatu zeben umeentzako beste espazio bat egoteko aukeria, eta gero be bai, herritarrak hasi dira pasilloetan ikasten eta holan, eta hori ikusitza, pentsatu izen da proiektu bat egitea, herritarren eskari guzti horiek plazaratzeko eta liburutegiko espazio hori aldatzeko. Prozesu hori egin da, daukagu hor bidelagun bat dela Arropaineko Arragua, haiek dira dinamizatzaile kulturalak, eta orduan egin dana da, herritarren beharrizan horiek kontuan hartu, haiekin harremanetan jarri, eta tailer desberdinen bitartez eta bilera desberdinen bitartez ikusi haiek nolako liburutegia nahi duten. Parte hartzea izen da oso pozik gaude, lortu dugu alde batetikan erakunde desberdinetako eta elkarte desberdinetako ordezkariekin bilera horiek egitea, talde eragile bat osatzeko, baina baita be herritarrak gonbidatzea, tailer batzuk egin haiekin, eta gero ere bai egin da ate irekietako eguna kulturretxean, eta herritarrak joan dira ikusten ze-gela dauden, liburutegia nolakoa den eta jakiteko nola izatea nahi duten. Hori da, nahi duguna da pizkat ihes egin liburutegi tradizionaleko ikuspegi horretatik eta pasatzea beste motatako ezagutzak partekatzeko tokia. Horretarako egin dena da bai deialdi proiektu bat, eta hor herritarrek aurkeztu alda bezaien proposamenak, nolako proiektuak egin nahi dituzten, adibidez magia proiektu bat edo sendabelarren tailer bat, eta ezagutza guzti horiek liburutegitik bideratu, eta haiei eskaini espazio bat eta material batzuk proiektu horiek aurrera eramateko. Azkenean garrantzitsuena igual da haurrentzako txoko bat sortuko dela, familientzako txoko bat, berezia liburutegiko gela nagusitik, gero ikasgela ere tokiz aldatuko dela eta jarriko dela ordutegi zabalagoarekin, eta baita be jarriko direla ikasteko beste espazio batzuk non ikasi ahal izango den hitz egiten. Ikusi delako ikuspuntu tradizional hori gainditu egin behar dela eta zentzu horretan eraldaketa bultzatu. Liburutegiza batez be pentsatzen dugu dela elkartzeko toki bat, baina be kulturalki herria dinamizatzeko. Da toki bat non demokratikoa dela, edonor etorri daiteke, eta azkenean sortzen duena da komunitatea. Ez da bakarrik liburuak irakurtzeko tokia, baizik eta edozein ezagutza partekatzeko gunea, eta zentzu horretan uste dugu proiektu honek horri erantzuten diola. Oso balorazio ona zen eta halako jardunaldiak filosofia honekin jarraitzen dute, ezagutza elkartrukatzea, eta kasu honetan lehen jaso dugu herritarren iritzia, baina orain adituen iritzia ere bai eta galderak, eta horrek egiten dizu zure proiektua beraztu eta eraldaketa prozesu horretan laguntza ematen dizu aurrera jarraitzeko.